Ana hilik dago. Beno, guazen geure burua hobeto kokatzera. Historioa, Kataluniako hertsiki batean, denek elkar ezagutzen duten horietako batean, dago bukatua. Anaren gurasoak tradizionalak dira. Victoria Anaren 19 urteko aizpa da. Azkenik gurana dugu, 15 urteko neskan erabea. Ana hil ondoren, bere gurasoak etxita geratu dira. Leher eginda. Gainera, Victoria hilabete pare batzuk lehenago Londresera bizitzera joan zen. Ondoren, Ana ordu geratzen da, eta legez kanpo abortatu nahi izatean, hemorragia baten ondorioz hil egiten da. Inork ezaki benetan gertatu den, eta Victoria da horretaz adoratzen dena klinikara joanaz eta inguruko jendeari galdetu. Beraz, gogoratu, zerbait egiten badugu, horrek dakarren ondorioez adibidear garela.